Tortolosetan. Bakizu ziren tortolosak? Zaketan, ez da gizu zer da zaketan. Tabak pesta gizu ez. Bakizu zer dian txarpak? Arkumia ikentzen zazkion esurroiek. Bai, kurkuluxaken. Kurkuluxa? Bai, arkumiak nola itzateu zea. Tabak deitzen jue bai batzuk muski. Zakak izaten zigultzat. Horretago bizeten die ardizero, osanak, bilotzanak. Horrek eukitxari izan, bilotzak da ardizik. Bai, juntan. Hor juntan eukitxariena, juntan eurrekan kanez, atzeko hankan, eukitxarien. Antza eukitxarien azurru bat, azurre izan, Eta bildutzana txikixa izaten da, baina ardizena ederra, zertzeko jokatzeko ederra goa. Eta gaina ibiltzen ginen alik eta dotorien topetan, Ez, bai, balio badau, baina zenbat eta azakaz hobie, begira, adibidez, hau da oso txikixa, eta hau da oso ondixa. Eta ondixa kategorixa gehiago daukie. Edo ez, karo. Zin, ondixa hauek, eta zenak, behilotxenak txikitxuok. Ondixa barixo hauen asko. Haikin jokoatu gogoeto itxezan da. Lurrean esertzen ginean, pelota batekin. Bai, pelotatxo bat bota eta han behien ipin. Goizizan biterdin hartu, eta horoxe, jokue. Politxe, oso politxe jokue. Bai, politxe zanue, bai.